Krisiaren aurrean eskuzabaltasunez eta erantzukizunez jokatu behar dela esan du gaur Andoni Ortuzarrek eta horixe eskaini dio gaur lehendakariari egin dion bisitan. Euskadi Buru Batzarreko presidenteak adierazi duenez, lehendakariak bere konpromisoa agertu dio politika sozialekiko eutsi egingo omen ditu prestatzen ari den aurrekontuetan. Madriletik datozen murrizketen aurrean Eusko Jaurlaritzak epel jokatzen duela leporatu zioten atzo lehendakariari Euskal Herria Bilduk eta Alderdi Sozialistak. Kritika hauei erantzun die Ortuzarrek. Injustua, eskorra da olako iritziak entzun behar. Beti egin dugu defentsa hori, bakardadean, baina beti ermo eta tinko. Ekonomia eta aurrekontuak izan dira amaitu berri diren bilera hauen ardatz nagusiak eta hain zuzen ere, ekonomiaren larriaz hitz egin du gaur Urkullu lehendakariak Elgoibarko Etxetar enpresara egin duen bisitan. Egoera zaila da, ez dugu diskutatuko, denok dakigu, denok sufritzen dugulako. Orain, lehentasuna momentu honetan pertsonen beharrei eratzutea da, baina honekin batera aurrera begiratu egin behar dugu.